Kaixo, datuak babesteko printzipioak landuko ditugu gaur. Bi zatitan banatuko dugu gaia. Bideo honetan lehenengoa azalduko dugu. Hasi aurretik, garrantzitsua da jakitea datu pertsonalak erabiltzen ditugun pertsona guztiok erantzukizun handia dugula, eta kontuz tratatu behar ditugula eguneroko lanak egitean. Datuak babesteko erregelamendu orokorrak zenbait printzipio ezartzen ditu. Datu pertsonalak tratatzen dituzten guztiek nahita ez bete beharrekoak. Hauek dira: zilegitasuna, gardentasuna, helburua mugatzea, leialtasuna, datuen minimizazioa, zehaztasuna, kontserbazio epearen muga, osotasuna eta konfidentzialtasuna, eta erantzukizun proaktiboa. Bideo honetan lehenengo laurak azalduko ditugu. Hasiko gara? Zilegitasuna. Soilik tratatu daitezke datuak, baldin eta tratamendurako oinarri legitimatzailea badugu. Horretarako, gutxienez ondoko baldintza hauetako bat bete beharko da. Interesdunak baiezko egintza argi baten bidez adostasuna ematea, non bere borondate aske, zehatz, informatu eta zalantzarik gabea adierazi duen. Tratamendua beharrezkoa izatea kontratu bat edo kontratu aurreko neurriak gauzatzeko. Tratamendua beharrezkoa izatea legezko bete behar bat betetzeko. Tratamendua beharrezkoa izatea bizi interesak babesteko. Tratamendua beharrezkoa izatea interes publikoaren izenean edo botere publikoen izenean gauzatu behar den eginkizun bat betetzeko. Tratamenduak arduradunaren interes legitimoak asetzea. Beti ere, herritarraren interesa gailentzen ez bada. Zein dira oinarri legitimatzaile ohikoenak administrazio publikoan? Legezko bete beharrak eta interes publikoa edo botere publikoen izenean burutako eginkizunak. Esparru horretan, adostasuna ia anekdotikoa da. Izan ere, administrazioak, oro har, lege mailako arau baten babesa izan behar du tratamendua egiteko. Pentsa dezagun historia kliniko edo errenta aitorpen bateko datuekin lanean ari garela. Kasu horietan, tratamendua botere publikoen jardunean oinarritzen da, eta ez adostasun batean. Gainera, datu kategoria bereziak tratatzen direnean, adibidez, sexu orientazioa, jatorri etnikoa, baldintza zorrotzagoak bete behar dira tratamendu horiek zilegi direla frogatzeko. Gardentasuna. Datuen babesaren bigarren printzipioa gardentasuna da. Interesdunari beti eman behar zaio bere datuekin eginen diren tratamenduen berri. Tratamenduaren arduradunak bere burua identifikatu behar du. Argi eta garbi azaldu zertarako eta zergatik tratatuko diren datu horiek. Zenbat denboran gordeko diren? Partekatuko diren eta zein diren interesdunak horien gainean balia ditzakeen eskubideak. Datu pertsonalak emateko bete beharra noiz duen ere adierazi behar zaio, baita hori ez egitearen ondorioak ere. Informazio guztia erraz eskuratzeko modukoa izan behar da, eta hizkuntza argi eta errazean adierazi behar da. Helburua mugatzea. Helburua mugatzeak esan nahi du datuak aldez aurretik zehaztutako, berariazko eta bidezko helburuetarako bildu behar direla, eta ondoren ez direla xede horiekin batera ezina den moduan tratatuko. Leialtasuna. Gaur landuko dugun azken printzipioa leialtasuna da. Printzipio horrek eskatzen du bildutako datuak zehaztutako eta aldez aurretik informatutako xederako soilik erabiltzea. Beraz, printzipio hori ertxiki lotuta dago helburua mugatzearekin eta gardentasunarekin. Ideia nagusiak. Bukatzeko, ikasitako guztia errepasatuko dugu. Zilegitasuna. Soilik tratatu daitezke datuak, baldin eta horretarako oinarri legitimatzailea badugu. Gardentasuna. Interesdunari beti jakinarazi behar zaio zer eginen den, nor den tratamenduaren arduraduna eta zer eskubide dituen eta nola baliatu behar dituen. Helburua mugatzea. Tratamenduaren helburuek zehaztuta egon behar dute datuak bildu aurretik. Eta azkenik, leialtasuna. Datu pertsonalak helburu jakin eta informatuetarako baino ez dira tratatu behar. Espero dugu eman dizugun informazio hau argia izatea eta egunerokotasunean erabiltzea. Mila esker. Eta gogoan izan, datu baten atzean, zu bezalako pertsona bat dago.